Baratze egonaldia. Azaroak 20 eta 21. Eskolatik ibiltzen lasai joango gara Gorbeiamendi plazara. Plazan itxarongo dugu autobusa etorri arte, eta lasai sartuko gara. Autobusez joango gara Baratze baserri eskolara. Baratze baserrian, animaliak ikusiko ditugu. Sukaldean tailerra izango dugu. Eskulanak egingo ditugu eta zaldiekin egongo gara. Hortuan ere lan egingo dugu. Afaldu, logelan sartu eta zakuan lo egingo dugu. Biharamunean esnatu, garbitu, gozaldu, jantzi eta autobusean lasai sartu eta eseriko gara. Autobusez Gorbeia plazara joango gara. Autobusetik lasai jaitsiko gara. Gorbeiamendi plazatik lasai eskolara joango gara, eta gero etxera joango gara.